Ez alduzu sentitzen azken aldian dena pikutara doala? Gerrak, genozidioak, krisi klimatikoa, alokairu ultragarestiak, horretarako heltzen ez diren soldatak, prekaritatea. Ez gara tontoak, badakigu zer ari den gertatzen. Sistema bera utz egiten ari da, eta gu gazteok ari gara horren zati handi bat ordaintzen. Bizi garen sistema honetan, aberastasuna banatu ordez, esku gutxi batzuetan pilatzen da. Beti berdinek irabazten dute. Eta gu etxe bat lortzeko borrokan, lan ez egonkorretan, soldata basuekin. Eta hala ere, entzun behar izaten dugu, gazteok ez garela behar adina saiatzen. Bai, klaro, horregatik babesten dugu, sindikatuek Hego Euskal Herriko parlamentuetan bultzatu duten ekimena. Gutxieneko soldata propioa eskatzen duena. Ez delako kapritxo bat, beharra da. Esan nahi du, alokairua lasai ordaindu ahal izatea, itogabe bizitzea, etorkizun bat planifikatzeko aukera izatea. Ez da ekonomia hutsa, justizia soziala da. Eskari hau, herri duin baten aldarria da, eta gu, herritarrekin gaude, ez privilegiatuekin. Beraz, orain da momentua, ez dugu gehiago itxaron nahi. Euskal Herriko gazteon bizi baldintzak hobetu behar dira ja.